Zertan zabiltza hemen ba? Ba, aitari opari bat erosi nahi diot. Eta, jo, beti komentatzen du, bigarren kapa bat edo... Bai. Zerbait beroa behar duela medirako. Oida, bigarren kapa, bai. Bai, ba hori, baina laguntza eskezen, nire bia esan gauza hauekin galdo egiten. Nola esan zure itaren izena gogorazterazteko? Iñaki gogoratzen duzu? Ha, bai, Iñaki egia esan, uzokoa, bai, beti bezala. Bai. Bale, oso ondo. Ba, eukaterdiko kapa bat asko gustatuko zaioran ikusten, nola Pirineotan dabil eta horrela eta beti hotza egiten du, ba, erakutsiko dizut, bale? Bale, primera. Pitu, pasa mendik, amesele. Oso beroa da, berari gustatzen zaio tejido hauek, horrela fibra beroak, baina kolore bizia gustatzen zaio aitari mendira eramateko. Ba, oso ondo. Bale. Zure aitaren taia uste dela L bat. Ba, zen zure aita oso altua da. Opariako jarriko dugu, ezta? Bale, oso ondo. Oso ondo. Guazen ba. Aitaren kontuan sartu den, nola bazkide baten, ja dago kontuan sartuta. Vale. Poltsa bat behar duzu? Ah, ez, ez, ekarri ez. Ekarri duzu? Bai, bai. Konforme. Ea sartzen den, perfecto. Bale, ba, eskerrik asko. Bale, ma eskuminak aitari, bale? Bale, zure parte. Aio, gerarte. Irutxuloko hitzaren erosketa poltsa lortu nahi duzu? Esaiguzu zein den zure auzoko komertziori gustokoena eta lortu irutxuloko hitzaren poltsa. Bidali saltokiaren izena zozketak marra irutxuloabilduaitza.eus elbidera edo deitu 9346726 zenbakira zozketan sartzeko. 10 poltsa daude jokoan eta opariarekin datoz eta gogoratu, gertukoa gozatu irutxuloko hitzarekin.